Irailaren 11, Santiagon, Txilen gaude. Pinocheten estatu kolpearen 50. urteurrenaren oroitzapen ekitaldietan. Orain, Txileko Estadio Nazionalean. Estadio hau, tortura eta esterminio zentroa izan zen diktadura garaian. Egun, memoria gunea bilakatu da. Gaur, kontzertu badago Salvador Allenderen omenez eta bere lan eta borrokaren omenez ere bai. Eta gu hemen gaude, Salvador Allende, Txile eta borrokatzen duen herri oro omeintzeko. Zeren jakin badakigu iraganik gabeko herriak ez duela etorkizunik.